Gauz geure tertuliak idikaz, eskerratik eskerrera, Marta. Inigo bebaia mendaku. Bai, egun. Hirugarrena Benito. Bai, egun. Laugarrena Atutxa Tarratadie. Eta gaurko tematxue segurtasuna Bermion. Egunon, ostabe dan hori? Egunon. Bai, egunon. Bai, egunon. Ia zelan arrankaten duen gaur, ze azkanien, hau bai estatu mailan eta internazionalki askontxuten dan gaize da. Bai, eure Bermion be, interesanti da jorratuti tema hau, ze azkanien oingo sasoien, jentin hauen badau eta, zelan hasiko gara, geure Bermioko segurtasunari buruz, edo estatu mailan edo internazionalki. Aurrera kuadrilla, segu zuenien. Igual nago asko nahi. Egun ondan adi, eta, nik gizago dut hasi, igual Bermioko zelan dagoen sasoien, ez da? Eta, ikusi du, honetan urtietan, bai egon dizela aldaketa batzuk, ez da, Bermion zer pasadan, eta, gure eskualdien bai. Nik esango dut, nupa denda bat akot, Bermion denda asko dauzela, ofizine asko dauzela, eta komertzizio asko dauzela, bai, sufridu dauela, pillo bat, lapurketa, ez da? Eta askotan kanera ikusitzen zuen zeure aurrien guztuten txuela, eta, klaro, ez dakizu gauzan dedik ziarrin bizun, ez da, zelan noreri abize haulan ondo, edo zelan reazio lakozun, edo zelan deitxu ondo, zelan para hori asuntu ez da, saltatxu eskapa askutatik, eta azkanien zego zera txarra, hori txarrena. Eta bai gudot esan, urte askotara antxetik eta ona, bai etor dela kanbizo bat, ez da. Igual bai ez immigraziotik etorri dazkune, bai apurtxu bet hortik bideratu dena hori arazue, ez da. Gero datuek ikusitxe, benetan datuek ikusitxe, kanpotarak ez diez horrein gainerako hain txarrak edo hain beti datoz ostuten hori esaten da bena, ez da. Claro, kanpoti datoz, azkanien eurek defenditeko ez dako araudi asko, ez dako laguntza asko, eta askotan itzen dune da, atxamarraga esaputen datu arrezinari, al blanco maztebil, ez da. Eta hor bai nipentsa dut aportxuek bai autokritike aportxuet egin bidule, hor asuntu bat. Bai, pentsaten dut, azikerie, ez dala egokiz, ez da, segurtasune eta lehen urteten dozkune da, etorkinek. Orduan, bai, gero esan dozu, pentsaten dut hor kontuz, Bastante komplikau. Ezin dugule estimatize... Nik ez dut nik intzatena, sino que zer pasaten dan. Bai, segero estadistika atara guez, eta argi da hori ez da lablan. Bai, ez dut gure horti jarretu, ze pentsaten dut hori ez da egokize. Ez da, nik ingolegi dutena da orokorrin, ez da gure herri zen. Hombre, atal asko dako guz. Guk egiten badugu galderi, ez da, nik esate baterako ikastoran egona zain bat urtetan, eta egiten ziren galderak ikaslieri, inkesta modure, eta galdera bat esaten zen, ia zelan sentitzen zen ikastolan, ia seguru edo ez seguru.
imintzako, importanti dalakon, seguru topati beran buruan, patizur urtetie, esokitzie inok beran aurka egiten daunik, edo, eta, alako uneko handi baten bordaten esan dau, umiek seguru dauzera. Da pentsaten dut, ez dela hori ikastorago kasu bagarrik, ikastetxe guztizetan, Bermion, gitxi gora bela, datu barriñek urtengo da bie. Eta hori pasaten jasku bebai, kalien. Gu lehen, geure semelaga baka zuten ginenien, txikizek esaten zirin, edo gaur egunin lo bakaz, gu geu, Bermion, tranquil sentiten gara, umien lameran itxitzen duguz, edo buelta bat emoten gauz lagunekaz, edo taberna batera dugu ez, eta imieken kanpun dauz, hori behar bada Bilbo baten, edo beste alego baten, ez dozu egiten. Jent asko dau, trafiko gehiago dau, gune ez diezain, lamera guztitzek kotxik azinguratu eta dago, eta gero jent asko dau. Eta orduen, zeuribe, sortzen txatxu horlako inseguridade bat ez da, Bermion niri inoiz ez aztena pasa. Ni neure lobie elegiot itxiko Bilbon, edo nonon, kampuen, eta neu taberna batera zuen. Bai, Bermion beste... Bermion, bai, ni pentsaten dut hori herritxikizek emoten dauin ambienti gentxik, eta segurtasunen bot. Eta jente guztiz ezen, hobekari ez... Hori da, ez egunek, oso desbardina da. Orduan, alde batetik hori, eta gero dauz, beste seguridade asko ez da, lehen Martak esan dauna berak bagu dagoela etxietaz edo etxien, horbalde, seguridadie obratan edo emakumiek sentiten dauen seguridadie edo ez seguridadie etxera zunkeran, zona ilunek, ez da hitz. Hori egon nahi izateko. Hain zabladan. Bai. Umien nabai, ados nauzugaz, bai emakume batzuteko etxera gauetan, ez hau ziur. Igual da, hainbeste, ez da hitz, ez gauzek ez txuten zur, da gero ez da argirik, ez da lengulez, etxera ditutien zeirek, lauren, zeiren, ez da hitz, gauien, apurtzue bildura da. Respetu moten da. Bai, respetu asko. Segun eta sezonatan bizizaran gizago nino. Claro, gero jaizetan bai da laguntxinu, ez dakizer, bai, gero ez da, zer bueno, bai, no dikasi bizitza, bai. Zuez con el culo prieto txera, ez da? Por ejemplo, guzuzan bermibusa zaizetan onda, oie, gauze horretiz, horrepe bai, baloren bide, bai, hori. Da, eskanizaren biko da, onino, neurri gizau behar badan bartun, neurri gogorra hauek, ero gehiago. Evoluzio bat ikusi bidu, zer pasadan. Zer benetan, bitu nahori gauie, iaz gustaten, ez dut disfruteten lengulez, eta benetan iaz gustaten jente askok, zertin hau nazta, eskin hau, horretan orduetan, honetan ikerri moten hau leko batxutatik pasati, eta ez bakarrik andrarik izin bat, ez da? Neurolako persona bat ere emoten txoa putxu. Eta gero bakartan bazauzen be bat eta gero bai, ez dakigu lakon zela reaziona bidun. Osea, ez dakigu protokolo bat más o menos zela reaziona, edo zer egin, edo nora zuen, edo sozer minimo bat okin, ez da? Se pasadazko askotan igual zuen leku atera, eta igual, municipalan albuen edo lo que sea, pasa sozer, eta municipalak albuen. Hori herri da, naten pasaten da, eta nire zuntzu, zela pasaten da. Jo, dan albuen, baina pasa hitzen da. Eta betxaten dut, hor gope evoluzioan bidulea, putxu bet, zer pasaten dazkun, edo zer dauen kalien, ez da? Argi gizio mini, edo punto batzuk mini, betu, umiek eskolara zuteko, baldako ieia, euren traietue, mintzeko, zintzako, biliki dau. Etxo, betu, ametik zuen, en vez de kaliztutik edo ilun hau danatik, edo neure kaletik, handipe bai batxutan, neku ilune da. Ero segurtasun bidie pe bai egin. Edo segurtasun por ejemplo, herrizen, petxaten dozegiko daula, imiek,
etxitatik urten da, bidietako egin alkartuteko eta etxitara zuteko, ero etxitara, hemen kasun kolektizo, ikastetxitara, eso es. Eta haulako... Nik ikusten duten noretzen aurrien, goizero, ume gaztetxuek, kolarrien, altza bate dotxuten diez kolar batetik, gero beste bat kolar batera, gero beste batera, eta gero taldien du ez. Topaten diez leko baten. Eta pentsatu dut hori azertu bat tala. Orduen, pentsatu dut hor, geuri, nagusiz behitute, igual alko zozer... Antzeko zeuzer, bai. Igual hori psikosis, normala ez da zu gotxeko zerietan basu eskalitatik, beti zeuz, behituten alboetara, eta hori normala da. Bai da, gizau, igual psikosis entzuten dugu zen gauza gaitzi, zegero realidadien, ez da horlako kaso dinokuren zen. Ja, izugure ez hori pasatia. Hori de, bai zorionez, ez da ezer pasatia. Zorionez, ona da, alor egotie, eskatutie, zona ilune padauz argizek imitzie, eta bar, zorrek ingozkune da, seguridade bat. Euri, lasaitasune, seguridade. Eta batez ere, Martak esan dena, emakumiri. Ez que desarrien ez da bargirik. Alper, esan got, Aitorrak esan dauna bebai. Alper mutilek esan bebai, kontuz gero, mutilek badause, danok eskarie, ero... Eta basanan bebai, enfrenta itxeko, ero aurre itxeko. Batatxon bateko txio, eso es, labanagaz datortxu, ero... Ez da zuzen eginik. Bai. Ni neuk, esango neuke, enkuesta bat, udaletxekin jauna, 2022 ez dut topa barriz jauriken badauen. Eta, segurtasunenko hori, 10. postun dau. Osea, bermiotarrak etxo emoten enkuestatan, hor, balorran dirik. Eta gero, esango zenuke Bermeo segurua dela, 86ek dino baietz. Osea, segurtasunen buruz, pentsalik, lasai gauzelaro, tranquil gauzela. Zer da segurtasunen. Aldezarrien ez dau segurtasune, ez zertarako. Karo, bai. Segunda non bizizan. Bai, aldezarrien egon da talde bat egon gara, da beste kejamenduz. Segurtasunik, bai ez bakarrik non badatortzun kaletik. Ba hori, adibinez, eraikineko lineak elektrikoek, aleru dauzen atzeusten, hori bebai da segurtasuna. Bai, da. Eta zozen pasa arte ez da ditzen ezer, betikulez. Adibidez, beste zue badau, aldezarrien zer pasako zan orain. Mejorata da zozer? Hombre, mejoraten bagauz. Pero badau udaletxik badau itxen... Ezin daukin nire ustez, ez dinozuekin aldezarren hainbeste handamizue. Trafiko, bueno, ya... Kontrola eta putzuet. Bomberu pasabide, nondik? Trafiko modun belen Google ez da, orain ja enbizu urten. Bai, dako anime bat, beste hemen, da zozer pasaten da, zer? Hidranti, bai, konpondu diez, adibidez. Hori bai da segurtasune. Betiko gauzie, pasaten da niko esaten du, bai, Bai, alde zaharran beti eukidugu hori. Barrazuen. Hori eukidugu, lelau, kotxiek aparkata zelan, hori asko batzu da. Bai. Gaur egunien, asko batzu da. Nire gogoratzen nahi, sasoi baten, badinozu, ona, imposible da, bazarrera, esate baterako, eltsi kamioi bat, bomberunaz, ez da hori hori ze, kotxik egoten zen, hori, obatzu de pilo bat. Orain, dinozu honek handamizuek, klar, bai hor dau, eskatut badau gentiek, obakuntzak egin behar dizela alde zarran, da egin behar diez, etxe asko ez dauz baldintzetan, bai hori be, emorin bidizu. Ikusi beharko dana da, zen muetatako handamizuk ipintzen dizen. Da zema denpora da, ozetxik, eskatuten zu, bale, dako letxize, bai hori kontrolain bide. Bai. Osea, dako zu, honek egunek itxeko. Guzuzan epe bat emon, Marta. Bai. Tempora bat, oie, hemen bukatu bizu. Emoten zu, bai, kontrolaitzen da. Kontrolaitzen da. Bai, beti betete hori ez da, oza. Nik uste bai etx. Igual, batzuk bai itzen dauela asko luzetu, eta horrek bai aldauela eragin potxu bete arazue, ez da. Bai, ni obran egon nahi, eta batzutan luzetu itzen da. Batzutan, beti, da gainera kontrola bizu, hau alda luzetu, ez dugu ipingo besterik, ez da? Apurtzu bat ez da benin hori kontrola zeko esan zune,
Marta dau espezifiketen aldezarrien aitor. Beste leko batzutan, herriko beste leko batzutan ja desberdintasun edau zabala, bide zabala hauek, kaliepe zabala haueti ez da, erreztasun gizau da. Beti egon da, eta beti egongo da, ezin dugu kaliek zabaldu. Bai. Orduen, zer lortu behar dugu, badauz handamizuek, betik askoz bere iztu hauet izenak, eta, horrelako eta gandera batzuetan imitzen du bien. Betu gauntzik intxau ziregon da, arko bat, bai hortik pasaten ziren kamioiek, eta dipentsa dut horben, obatu dizela gauz, ez eitzi, baldintzak imitzen dauenak udalak, zorrotxa goti zela kontarasun torretan. Gaur eguneko legislazioe asko aldatu de horretan. Claro, zeu pentsatu ez igual, teiata batera pemintzen txune, eskala bat emintzen txule, edo... Bai, parkatu batu txapultxu. Aitor potente dakuta, potente. Ez, asuntu da, igual eskala bat emintzen txue, arretejo bat etxeko teiatu bakateke konbondututeko, hori eskin etxu baten dau, eta claro, igual alda esan hori tardaten dauena, igual ditxarrak etxik, atxobe okintuz arazuek, horrek tardatxe bateko. Badakitxo hori molestize, aldala sortu eta oso inkomodu edana, Bai, benetan bai, aldazan udaleko partetik izan, sortzi hilabete da oso horregaz da, edo arre, edo iso, edo kanpera, edo aurrera, edo multi, edo zer. Baina ni, Marta, asko postuten nahi, ikusten dute zenik aldamizuek alde zarrak. Ni asko postuten nahi, seku dauzan, genti barriztuten deusen etxiek, eta hor dauzen apa, berton jarraituko dabila, eta etxie beste baldintzatan deusela, eta horre aldezan atraktibue, genti bertara bizitzasune moteko orduen, bentsaten dut, jabonda, seguridadariko alako guztizek, ni bentsaten dut, ez da la txarra. Ez, berriztu bai ezelan. Zetik berriro gauze tendido elektrikoek bardin gratuten diez. Zelan hasi da zue, ez dakiz ematute pasadizia. Tendido elektriko gaz pentsate dut esan dela. Da, konpondutze zu fatxada guztiri, bai, tendidoek handauz. Hori da peligrosue, da hori ez da konponduten inoiz. Zitzik ez di esartzen lurreitik edo altzadi ez kalik da sartuten di ez tendido elektriko barrotik. Edo, gero ITB bai da supergrasizekue, osea, tximitzen txue, emizu hau, pagatezu, ite. Nor konprobaten dauzu hori konponduten zula. Zitzik ite ez da batuten tendido elektrikue. Ez que nik horregozek ez dute zulertzen. Da hori horrek, por ejemplo, zuk eurotan tematan zauzele sartun de horren buruz, noken bidau zau? Nor mobidu bidau zitza? Udaletxiek, zitiko udaletxeetan etxatetu, eski Bertolak, eski Euskaltel, da nire, eski digoi apurtzu bena eolakue. Esartzen zu, edo esartzen zu, ez da besterik. Benetan daue arazu, niak horretan nahi, sasoi baten, berualatik hasi ziren ordenak emoten, hola nintzen, kanaletak ipini, hori ipintzen eban, auzo bakotxak. Eta kanaletak ipini, bai da, kuriosua, urte bete pasata, eta derrependen ikusten kanaletatik kanpo, beste 3 alako zeitzik, etordalakon guk, edo etordalakon Euskaltele tiriri, orain ez da izelan ditzen dan, eta etordalako mezu. Da zarran itxiten da bai. Da zarran itxi, eta mitzen dabi beste bat. Hori, neure eraikizen, egon diez, Euskaltelekuek mandabatetik, eta gero, etor da usta bere Euskaltelekuek ez baizkean kanaretan ez ezatzen, da igiri dozuie. Bestera, behitzi dozuie, haiden, niozu, ez da posible. Bai, Holanda. Eta zuk esan dareri operizu, ez, ni honan atora ukabli botaten, eta ni banuen. Punto. Zoritzarrez ez da. Bai, zoritzarrez bai. Bai, bueno, seguridadie da bituse komplejo da. Imintxutik genera hor dato txubatxu. Hasi gara, ja tendido elektrikukaz hasi gara. Bai, klar, gero dau, esan dugu bai, ez da, herritxikizek, hiriburuek, gure umiek, gure lobak, gure seme-alabak, eta gero, emakumina be, komentatugu, bai, emakumina ikusten da, esate baterako, datu bekaz, estado mailen, nik estaduko datutakotez, eta zelan juntan, zifretiez, ikaratuteko.
zenbat, emakume hiltzen dan esate baterako, seguridade da, da hor jasatzen dauia emakumiek. Hor dauz alderdi honek estrema derechako alderdizeek, ez datuek emon behar diez gizona, zebak gizon hiltzen daui emakumiek. Ongo diez, bai ez da porcentaji ez da bardin. Hori kooperatebi ez da. Gerizera bestaliaten. Eta dako gor, esate baterako, lehen begon gara komentaten hasi baino lehen, 2022 100 bat emakume hiltzea. Ez da duen, 2023 103, 24 85 eta aurten 71 ez da amaitxuan nino urtien. Osea, ez da bolako berakada nabarmenik. Zemak izaten joi beraz dula. Lehen esan duen moduen, bapes da onbilek izan. Bapes da onbilek izan. Bai. Eta hori bai dela, seguridade falta antizia. Gure emakumei esaz, zorionez, da, nator estabere herrire gure herrizen, egotzen diez, badauz, maltratu egetarek, bai zorionez, horretan ziferta, bat txarra, nahiko da. Eta gero, langileen seguridadea. Lehengo emesinutan askotan komentaten genuen zenbat langile hil zen eta bar. Datu bekaz, lab sindikatuek atara dagoen datu bekaz, Euskal Herrizen 56 langile hil diez aurten. 56, 5,6 langile astean. Hilien. Besteliko bateria zuntzazte begizen. Hilien. Eta hori beda, nire galderi da, osalanek zer egiten da. Ze osalan dator, istripu pasata gero. Bai, hau personie hiltze haune gaitzik. Jode, eta lehelau, zeitzik ez dago inspekzio bat enpresa danatan ikusteko zelan funtzionaten. Neurrizik harina hartun. Bai. Bai, gero datu kurioso bat aurten dauzen ataraten, eta da, 56 horretatik, 15 garraiolarizek, transportistek, esan diez. Osa, da, exagerazioa. Zelan, dinozu, asko lan istripu egaitzik. Parkatu, asidentien, trafiko asidentien egaitzik. Bai, beran biharra hori da, orduen horri hilzen. Bai, gero, beste asko da, deskargak eta karregak egiten izan. Jausten da, karriak atrapaten dau. Osa, da, kuriosua, eta hori dana, regularizet egon behar da, egon behar, bai, da gero, zeitzi pasaten da hori, eta lengue, non dago osalan? Zer, osalan juten da, handa usteik nikue, bai, ezke honek urroi falle dau, edo usteik zer juten da, edo hori personi izan egon behar zan hemen behi, beti egon behar zan ez da izan metro, bale, bai, gero hori dana itzen da zarraipena, edo prebentzinu itzen da hori izpasateko. Bai, itzen da. Bai. Terrikorrezkoe kontratabizu zan da koordinador de seguridad. Bai hori papelan gelditzen da? Bai, eske apurtzu da, bakarrik ni ikusitu, nauen lekuen, pasaten da, azten baten. Zer pasaten da? Hori gizona dator, dako sus botak, kaskoe, juten da, kanpora botak, kaskoe. Azten baten nor pasaten da? Seguridadekue. Bai, seguridadekue enpresakue. Enpresakue. Hombre, osalan ezin da egon leko guztietan. Bai, bideratu eta euki beharko dau, zelan bideratu. Claro, bai, ez da. Bai, azkenien, gero Martak esan dago moduen, zetako guzu, prebentzinu eta seguridadie, gero langilek ekentuten batzu zen prebentzinu danak. Hori da bigarren. Arnesa ipini, arnesa da zindotik. Hori da bigarren buelti. Da gero... Ikusi bidune, biharrien zelan enbidon bihar, ez da, guke itxen dune edo injone bihar, niko obran injo bihar, edo mendizen injo bihar, edo fabriken injo bihar, eta, klaro, hartuten diez, benetan, protokoluek, seguridade, benetan, sustantzien enbete berrogeta mazi, igual esako zenditzen. Bai. 300 edo 400 edo 500. Hau txentala,
30 urte atxera botetan, guztako lekidezten ikustie, zenbat azidente egon txanditzen, eta gaur egunien zenbat dauzen. Seguramentien, zifrek esango zen dizena, ikaratutekoen aletan zazoietan. Eta zer pasatzen da, protokoluek instalata dauz, protokoluek gaur eguneratute dauz gehien baten. Eta gero bian, bizu, produktibidade bat bebai ataren bizu, tiro bat ataren bizu, jornala aurrera atara bizu, produzioe aurrera atara bizu. Eta nik dien zut, zenope produzioen askotan, ni arrasgaitzen nahi, asko. Atxamarrak, ez da otatik non nio sustorik 15 urtetan, hemen biharrien, sustoek asko, atrapaztu ez tegin. Bai, jotez horrutxa sartu dutez atxasala barrotik, eta ebainai, eta hone gauza de guztizik, ez da? Da bienari, pasatzen datxo. Pasitzen datxo, hori da esaldi bet, bai, esaten txuena, pasatzen da nien, ez da? Dakote lagun bepe, atxamarra punti be galdu dauna, eta, beste bat, asidentiko kintzabina, ez da? Eta horrek, beti pasako diez. Osa, horra zerora, eskaraiako. Bai aldun egin da, protokoloak. Enbeste igual gogortu baino gizau, eguneratu bakotxa beran biharrekora. Zezuk zure fabrikien, eitzezu bihar erabatera, eta nire fabriken beste erabatera. Orduen, protokolo bardinek igual ez da funtzioneko bardin. Claro, segun zenprentzatarako, erosele biharrerako. Orduen, hori bebai kontutan okin bidu, zelan funtzionatzen duen. Zer dinozu, bai, ezken nire fabriken inok ez dako kaskorik eta inoiz ez da gone. Azien di, bestiek, beti dako aiena, lau jauzi diez, bilziez, edo 50 bajan dauz, txarto ditzen da ulako. Kajak ez da bulako altxaten, edo makineiz ez dako hilakon ondo, edo ez dakizilakon biharren. Ez que jente askak bebai, ez da bona ikusten da, gero, langileek zelen ditzen da bihar. Zuezadoz andamizo baten, da dakozu, biharkin bet oso txukune, beran erramintzen doakona, edo beste baten, ez dakona martillu eskine baten, azulako beste baten, da bilena ez daizela, horrek, pelikor bat karko dau. Hori bebai apurtxu bat, bebai kontrola midu, bete ez da arreza kontrola. Ez da arreza. Baina, nire pentsatzen gaur egunien, dakun kapazitadie biharrien, seguridadien manteniteko, bastante handezera. Gero numeruek, claro, gente litzen da. Repito, legunen bebai, onda sugaztetan onda asidente malda ba. Kamine jauzi de horra, arraidetara, zemorroia, antzapizu txeko gomontxo, gomontxo, karo, bitu zelako kastuan, ez da, eta horren buruz bezinzu zeitzik izan da zidenti ezakin bide. Hori hori ez da biharran fallo bat, norberan gorputzen fallo. Badako zuen biharrien, beti dauena plumien behien, eta suertie badako, eta espadatxon bezan zebez, suertie behar, beste bat, eta txulelan-koko gulien, eta agarraitzen txon. Hor behikusi behar da, bizotzeko gemontxo. Zeitzik gemontxo bizotzeko. Zerbe, dauzkejak zemat ordutan egoten dizen biharrien eta gandera, asko, obrigeta. Eta zu bezin, bai egin behar, hau kargi heldu behar deztein nora, eta han deskarga, karga berriro. Eta olino maskarga da horrentzako, transportizentzako, ez dagoela generazio, errelebori generazionalik ez da. Ez da gure horre biharra. Ez da fabrike baten be bai, altzu sartu nizkue edo zilekotan, deskuido baten edo movimiento dinamiko baten, azkanien, zuk gauzek automatizitzen zuz, hori neurri pasatzen ez da, nire etxina da, super tranquil nau, guzek etxugoz nau. Osea, eta pasatzen da. Eta batzutan, horrek movimiento automatikoek... Dako zule sartun deiara erritmue. Erritmue, esan amoten konture, eta atxamarra sustu dako zu. Zegu zan zu modu nahi tor, automotiz eta zauzea, pimpa. Ganera, gure gaur eguneko produktibidadi gehien baten, gure fabriketan, automatiz eta ez goze dana.
Osea, enpresa txikitxoetan, tipo, nirelakoen, nik makina industrialak etxien dakotez. Eta handak hartzu, handako katxarroa eta hartzu, kontu, ze honek atrapaten batxon, honek azurra portu batxo, barruele sartu batxo, akostu, eta hau izitzen txu, kontu zokin honek hau ez da bromie. Eta, claro, askotan zauz produzioan, eta pon, eta nik suertez, esto ez da ropa ondino, eta ojalá hona zagitie, atxamarra, nik ikusi dotez, Bakotxa beran lanien berak hartu bidau sardurepe, bai. Nik ikusi dotez, zelan jentik atxamarra galdu dauen, elako mokin batek atxamarra trapata, Bai, gero bai. Ez da agradable. Inigo esan da gauzi bai, presinue. Presinue. Hau inbizu, bizarko, hau erun bizu araño, del atualetxe, osea, hori presinue ez da ona esertarko. Esertarko. Bai, batxutan ametxo bizu. Ja. Osa, dian zu, joaitu horbitu, hau biharre bideot bizarko. Eta biotez, 50 zapi. Jode, espauten nintzen 10 ordu. Emoten zuek amoti presinue da gero zeuk hartzizu presinue eitzeko. Nik altxate esan ezetz, eta legalokin dena, dentzat, jode, diru. Bai, igual ikasi bide ezetz, esatzen. Bai, diru da. Bai, da bizizebe bai da. Bai. Ez que hori obra baten adibidez pentsa zelakudan. Eta askotan presioan dizegaz zauz. Ez etxan barza, bermeon esakeri dau, ez etxa galdu da, Ja. Lanan buruz nagu. Hemen dinogun ez da, presinue, horre zergu dauzan, lanadako zule, hori ataregin behar dauzule, eta hemen daudatu bat. Lab sindikatuek injauzalak eta bat, enpresa transportez berreirari, obligetiarren langile bat, 600 ordu extra urtien sartzea. 600 ordu extra. Osea, hori da, aztokerioa. Da gero, bizotxeko moten txolazten hori. Normal. Aldatxoen mon, emon txolako, sin más. Bai, horrelako kasuek, dauz pilo bat esatu edareko transportien. Eta gero horre zerrakak, iztipu bizau. Transportien da beste arlo batzuta. Bai, transportien anzauze, segure kamioi... Bai, horrena da ganera... Zena kilometro... Deskuido minimo batega, zarmata zokrestua. Eta zikeran euren oraizue, pentsaten doni, segit laguneko mintzutez ganera, garraiolarizek, eta denpora bat dago zu, neurtute zauz, eta kometruk eta dako zuz, orduek, zer orduek, evoluzioan itxeko, eta guztiaz be gudot izan. Beni, eta guztiaz be, buf. Bai hor, be enpresa pirata pegongo diez. Bai, karo. Egongo diez be bai pirata, parkatu, enpresa gauzek ondoitzen da binda, bai. Noski. Bai, bitu, zorionez, da, enpresan izena eta dana ipintzen da bien, salaketien, orduan. A ber, bai hau da gure eguneroko bizimodue, ez da? Nik benet gudot esan, ontsetala 30-40 urte zelan nintzezen da bihar, oza, bermioko fabrikitan, gure neuramak eta mumak eta, ez da? Eta askok zelan dauzin gaur, sartitxute dauz, sartitxute. Osea, lepo jodit izterrak, eskuek, belaunek, burue, asko alzheimerregaz. Lehen berdin pasatezan dala garraiolarizen moduen, fabrikera zuen, da venga, biharra dakuta ordu pare bat extra. Kondizio batzutan izan dan lan, askotan kontratoarik, pagata eskuz, eta hori bai... Bustitzeko eta bera... Humedadigas beteta... Aldarrez dekentzuten handik... Ez que horrepe behin ninitzen dau. Azkanien, egun batean igual ez, aste batean ez, hile batean ez. Baso zebertan nolan... Azkanien hori gero batu nintzen da. Eta ja... Batzuk igual harino, berrogeita urtetik gora zuzenien, da gorputxeia ez da unien errenditen gazti esalanien. Kastigu hartun dut gorputxeia. Ja, ez edo, hori me badago lan, ninguruen, berrogeita 5 urtegaz dan, gauz ja... Nik esan dut, nik lehen erute... Da hori gure beste biharrin barik. Bromatan. Ez, me behitu dine txut, ni lehen Jaime eta Kajak eta dara kamerun, tozatzen horan, kampeoiles.
gaur egunien transportintxu. Eso es, bai. Betu legunien transportintxu. No. Pena bat emontoz, nik haze urte asko intzauz, baina katxea de ya onda ya izatintxute. Transportin barrize? Zen du, Aitor, ez egon itxegoten matxeka hartien. No. Eta kajatxuek, eta bestiek, eta... eske, ja, bitu, pasan azte melun bago baso nahi fastidiz eta ondi joan bendako taputxuen. Eta ja, hone gauze, ja... $1 egitxezulako zutunik. Bueno, txesaretxek izabiltzen dut, espetxa. Bai. Ordu zutuni plata behiko zara. Zenik makinetako zelekuen ziletako tez. Orden txesaretxe sauz, tranquilo sauz, altxaten zara, itzen zu. Karo, un guztize, karo, nire etxina bolez, karo, nik ez dako tortutekirik, nire bihar gine pai, vale? Eta... Hora egin zu empresario. Empresaurio. Ez, bai, gauzi da benetan oso diferentia dela, noperak itzen dauen bihar, eta ia agenti dako zunik kontratata, eta oso diferentia da. Bera da zauie, bera da langile, bera takizen bat ordu sartu bidauen, eta norarte ailega lehiken. Nik ez dago ordu. Bera da zauie, bera nosasunena bebai. Bai. Osea, autonomo zati. Automono. Beste egun baterik. Bai, hori bada hori gai modun, beste egun baterik. Hori esango da gainera. Bai, segurtasune bai, eta zelako protokoluek, zelan altxakaja bat, zebat deskantxu hartu. Hiru ordu namen diseineten edo produzioan. Ja, bai, adibidez, eske ja, beti, ja obratan gauz hartu da beste gauza batzu hau komentateko, bai, bueno, amaituteko ni, adibidez. Non da protokolue gizon bategaz, 55 urte gaztilatu batet, adibidez. Dako zu linea de vida... Ba, claro, bai, gutxute zan presinuen. Urtiek be bai. Hodite zauz. Altza egon, askarien kaltzaitzen zara. Ez da erreza. Ezin da konpara bihar bat bestikaz. Gaur egunien esango txokanera, gaur eguneko gaztiek, gure sasoien eta zuenan ondio gizau, ez dauz dispuesto horren gaineko bihar pesauetara, fizikoetara, ez dauz ikusten hori matxakati biharrien eurek esan daulez no les renta. Ez que no les renta. Egize da, ez da lengules, Eta, zuk esan zuna, Marta, 55 urteaz esan zu. 67 arte enbide bihar. Hori, horrek 12 urtik zeren bidiz ba. De momento. Aguanta. Eta lehen personaje batzuk iruta marrer arte usatzen dagoen... Horretxik, itzen dugu berba autonomen buruz, gaina. Eta segun ze biharretan, segun zazu moduen. Teiato batera 65 urtegaz esan edo bainera bat igon. 55 dinozu, da nik diozut 65 ero 60 Gehienak ikusten dut dia jodite, ni baino gaztiek ediz, gehienak eta jodite, Eta urte asko badurien biharrien ez da raru, bai, matxakeuaz, Hombre, horrena seguridena bai, bada gaur egunien gure arreze ez da lautxetela berrugulez, ez da, gaur egunien eskalak ikusten zuz honek zinturoiek, ikusten zuz arnesak ibiltzen dauena, beste arnez mediko asko sobea betakuz. Horretan, nire pentsatzen dut, asko aurreratu garri zela, gure osakidetxape bai aurreratu dozku, eta benetan ikusi du jentie, bai, atxamarrak galdute, bai, ondio biharrien, edo jauzi dela ez da inondik, eta bizitzen salbatxoela. Eta nire pentsatu horbe bai, asko hobetu dugule, seguridadeen bai ikusi du, otzetan lamerroi urtien, gentzen guzabuk ezetu ziren baino, zen lehenko polizize zelako ezaten zen, eta gaur egunekuek, portxu bet, baiek eta baiek dauz, Bai, pentsatu gaur eguneko polizizek estandarrak asko sobetu preparata dauzela. Egunetarako
gauzetarako, ez da, fizikamente asko sobeto preparata dauz, eta gero mentalmente ja beste gozata. Bai, benetan, ikustie asokatan eta juten egenien, eta ikustu duten municipal bat. Armaizun bestekue. Bai, gauze askotan, esango zuten, ni basazten baten, amagaz demola galdakanon, bai, osan morrebetik kristuna lieten, eta etxai dituzuen. Entonces, nalako konan batek urtezen dagoen aulan, repeti nalako entrar txikitxo batein, rubizitxue, nahi urteten da hola, ¿qué pasa aquí? Porrean, egin bat, Dios. Metaluriko morroien, besti parte zen, moskorreko zaganera, eski, esaten txo. O entras en el coche, o te meto en el coche. Ay, Dios, morroi, bizi. Zelako capacidad diestulo, ere niego, Capacidad de persuasión. Eta horrepe asko gu dago esan, esatezune, ezer esan biharkonan bat, hemen, txikiz eta ganori eta gogue bakosun, bai altzune, ez da, Aitorrik egido zu beste meloi bete. Bai. Ni pepako meloi bete. Ez pasa meloirik, ze meloi da. Gauze bat, eta ganderan, bolo-bolo da bilonetan egunetan, ez da? Gure polizize dala eta. Hombre, ikusten bat dugu, nik 70 eta 10 urte dakotez, eta, bueno, frankismo garei zati bepe ezetu dut. Eta, bueno, han guk ezeduten gendu zen herriko abazilek eta Guardia Zibilek. Da Bilbora bazuez, Polizia Nazionala. Gure ikasketa sasoien, asambleak editzen gendu zen eta etortzen ziren grisek, eta, bueno, badekizu zer emoten zandabien. Postizek eskin ikuste ditek. Eta gure herrizen, eukidoguz Guardia Zibilek. Guardia Zibilek, da orain bebai, ikusten duzunien, niri gorputze sosere desegokize. Niri ellas gustaten ez. Hori da. Lehengo gorputxetik, el cuerpo de la Guardia Civil de antaño al de ahora, erderaz, esatiles. Nunca mejor dicho, el cuerpo. Hori da, inoiz, ez da zitzen atzegi. Ez Polizia Nazionala, ez Guardia Zibil. Hori holan. Eta gandera, hartun duguz politzek horren ezutatik. Bai. Eta beste alde batetik orain, teoriz dekogu polizi barri bet Euskal Herrizen, ez da? Ertzainek. Eta bitu, bolo-bolo da bilonetan euretan haute mie. Eta hori ikusi behar dugu, ze horbe garraduek eta garraduetauz, ez da? Segun zemodetateko ertzain ikusten dozun, segun zelan dauen jantzitzen. Zezemat eta ilun hau uniformie niri bai sortzen doz. Niri sortzen doz bilur gizau. Orduen horbe eztabaidatzeko tema bat, ez da? Eta pentsatzen dut hor dagoela leko bat arkaute deitzen dana eta hortik urteten daue gure dinok, gure polizidalakoan, ertzainek, eta nipai pentsaten dut horre hausnarketa sakon bat egin behar dela, zelan urteten dagoen hortik eta bar. Ertzainek hasi ziren talde txiki bategaz, alderdiko alako alderdiko kirik izan ziren gizenak, eta hor zuen gero arkeutik irizan, klaro, nire txako polizibet esan behar da zerbitzu publikorako persona bat. Eta zerbitzu publiko jentia atenditeko bide moduen. Ezta? Istripu bat badau, abestie, zestepa. Eta seguridade moteko jenteri. Eta gaur egunin ikusten duzuzen irudi batzuk batzutarako dau. Gizau, represinorako besterako baina. Eta ni benetan, dauz kaso batzuk niri tribetako nik abakazen izen entzuten duten nien, emoten duz tribetako. Zer pasazan kaso horregaz? Korporatibismuen jabon zan, eta esan ezer gertatu. Hor dau, zuart edo hori mutzile begize galdu zauena, ez dit tolosan esan pasan, ez dit non,
Eta gero dako kasue, horren handrina noetan zer pasazan, dagandere ikusitzen da irudizetan handi beringanien jo sartado bat, dagandere ostikoka, oza, gero honek foa eta horre botaten daunak, eta beste gunien gazte izen pasatzen, ezta? Eta dauz hausek evitabilitizenak. Zer da, Departamento de Seguridad. Departamento de Seguridad zer egin behar da. Ziurtasune berbatu, eskin ikusten da. Ona falangiste badatoz... Zakintze zetan... Orduan zer egin behar da. Permisorik, emabez? Errezena. Zeitzik, eta gandera hor dako zu legie. Bai. Legi dako zu. Bai. Legie dinotzu. Ailo datoz. Dagolakon, ailo lehi de memoria historika. Orduen, itzitzen jatzoiek, jente bat, hori datorren nien, bueno, gaztiek eta zer esan dabi, zen esaten da, al fascismo se le combate. Orduen, urteten daue eta armaten dena. Eta gero, klaro, nortxuti ez zauritute deusenak. Bertoko gaztiek, nortxuta eus detenite deusenak. Bertoko gaztiek, dinosu, hau zer da, el mundo al revés. Orduen, ni pentsaten dut hor, zeregin handize dagoela. Eta ni pentsaten dut, modelo dakogun eredu poliziala aldatu egin behar da. Eta hor egin behar da. Jesarri gizen moduen osakidetza, obatuteko, alderdi guztize jesarri, eta aztertu, zelan obatu behar dugun seguridadie, geure polizizen bitzartez. Bai, zu zen lekora, Benito, esakera batero, esaldi beta hau, todas las policías son iguales, esaten dabi. Bardin dice, basu zen estatu batu eran. Poca diversión, esaten dabi gaztiek. Un error. Danati ez, dauseniko holan emon biarra, emotekuek, ganera, behitu behin holan aurrera hau Palestinan alde, Madrilen eron esan zan, are, andrabizei, geldi konta bande. Osea, da ze modotan zuen ganera. Hori da, bai zeitzei, zelan urteten dabi. Hori gentiek akademizetatik, zelan urteten dabi, zer irakasten dut. Auri da pentsatzen hor dauela, eta hori da aztertu behar dena. Batzuk urteten dauin brabotasunegaz da. Amatar du ez, amatar. Nik dakotez ezagunek eta lagunek arkautetik pasa dizenak. Ertzainek lagun pio bat. Aguazilek esan dizelako, eta bertatik bertanok intza bialakoen, eta ertzainerako zun dizelako. Eta da, han kontatzen txuin gauzek, tiez benetan ez sinistuteko. Esate baterako, azmate mazaitzuzi, euskerren aldeko zara da, edo eskerretit iretuten dozula, eta ezkerra bertxaletit iretuten den maizu, jazti jotxuta ezer, badik usalan deitzen dut joien arkauten. Bai, hori nok imitzen dau. Badik usalan ditzuta, ciervos. Euren hartia. Ciervos. Hori horan da, hori gandera agertu de, presan agertu de, eta hori, eta euren hartia, eta dinosu, ia gauz, bertan barruan klasifikazioak egiten. Bai. Eta gero, ikusten dozuz, nik aproximet tokazaz Bermeok udaltzainen buruzatie, ez biharko, baizik da, politikoki hona hilakon, zinegotzi delegabuzan hilakon, eta ikusi dut, lehenko udaltzainetatik, gorantz, zelako aldakuntzie etorri dan, bai formatan, bai, handik urtetan da pentsata, neunai legie eta suizilik. Hori gara, zoritxarretan gandera, neurito gazast, hauntzek hile batzuk, udaltzaile batzuk, dana pestizan. Horoko horre zerpasaten normalien. Eta gero, okin eban, etorsan hona, egun baten konferentzi bete moten Ondarruko alkatien, Ondarruko polizizen, hori, eta itxorrok itxeran dagoela izena. Eta berak esaten eban, niri datoztenien arkautetik udaltzainek, barrizekaz, itzen dut, hartun, eta neuk itzen dut patrullaje eurekaz. Ukusteko euren... Han ikasi dauen gauze asko, detektateko, eta burutik entziko, ikusten dut ez datozela zerbitzu publiko bat egiten, baizik eta ni nahi hemen agintzuten dutena, eta dana da, multi-bestiez ez da. Dorduen nipai pentsatzen dut, benetan, nik potako likidot, hau esaten, zu, jesarri zaitzezie, parlamentu edako, gazteizekue, alderdi denak, eta egin daigun,
Osakidetzak egindan moduan. Gero, bueno, urtengo da bien... Noiz, inda, Osakidetzak ez nahi entera. Hobeto gauz, Osakidetzak gauz. Ez, dinotxut, horreitzik esan txut. Gero urtengo da urteten dauna. Ez que pentsau esan zulo, hobeto dauela Osakidetzak, vale. Urten dau, zedanak ez da bizenpetu, gero, hane galditzu edan, sindikatu batzuk ez da bizenpetu, alderdiren bat ez da bizenpetu, bueno, alderdi batzuk ez da bizenpetu. Baina, bueno, behintzat, indiz jesarri, eta ikusi da bie, Osakidetzan esatareko, non dauzen fallo nagusiz. Eta ni pentsatzen dut, lelau, egin behar dana da, azterketa bat, zelan dagoen egoerien, eta hori onartu. Da pentsatzen dut, azikeran, hori inzabin indanak egon ziren dadoz, hau da radiografize, hau da argazkize, eta hau mejora behar da. Gero, ia mejoratan, gauzasko ez dizun aurreretan. Bai pentsatzen dut, hemen kasun egin behar dana da. Zesarri, eta ikusi, ze eredu poliziala gure da. Bai, gauzi da, bai. Nire ustez, Ni pentsatzen dutena da, eta datorra, nite guaz, ez da. Hori municipalak eta hartzainek, ez da. Lehizen baten, datoz hona, hombres de la ley, ez da. Eta bakarrik dauz hemen, liburuaz, eta kodigo esan da. Artxibo 23 tiko, tetete solo edo estaizia bakizea, bale. Hau, ez da. Baina, ni botatzen duten da, faltan da, hori, ertzainen eta, ez da lan partetik, baina, askon partetik, hori gizatasune, hori errikuitasune, amorrezeko bat horren bermiora, kostaino batxo, zikera baten. Ez da, baina, berabe bai, errikuitu indiko dau. Bat torren amorrezote eta espadakin euskeraz, sozerriko dugu eskeri. Nik ez dino etxutamen ega edo ze atateko, ez da? Baina egitzenez, egunon, gabon, eskerrik asko, hau lan hasi da, gero, jutieko lan gitzik. Hori ulertuten da, egin jetor bidabila, horre lanak egin jekar bidabila. Bai, arkautetik, ero nonditan, landutek etor bidabile. Baina, gauzien landutik ez da estudizeti bakarrik, sino que berak barneratu inbidau. Hori beste gauzi bat da. Claro, hori euskal inglés pasatzen da. Zuk ez du direten mazun bakarrik kandenta tarateko... Bagotu pinen bat ni berme hone. Aurretxe nien txot. Bat horren, estudizeta bat horren, bai ez bat horren personalizeta, azkanien horren personiek txoke ingo dauen jendiegaz. Eta ez dauzak ingo herrizek zer behar dauen edo noiz behar dauen edo zelan behar dauen. Eta nik hori askotan bebai pasadot, igual kauntzeko udalari, batxar batzutan, okitxo duzenetan, nik izan dut, arazo batzu dako zamen, gemeran eta beste batzutan. Eta zopa bito hori, arrazue ez da, zentzaia, bakitxe ez da zena, besa. Bai, ezkezuk hori, atxikela batzutan kontrola emizu. Ja, zer esagutxaten beste bize, horrik galzuko da edo... A ber, hori zeukazan ditzazu. Zelan kontrola. Atxutan ez zertako zu, besta atxutan ez zertako lamenako ikusi de, sozialen zela... Gitzinez, aurrera pausotxu pare bat emon dizela. Nahiko da, nire txako ez. Bueno, demostra dabi gitzinez, ostras, kapasidadeiko la sozialen txeko. Eta horrek, gure municipalak edo hartzein ikasbe bai, sozial zerukizia okino dago, ez da? Hor, geupe bai, geure udalan bitxartez be bai, inbiko leki izan duen, horian moldateko kapasidade minimo bat. Nok esan bitxo, ero legerik ez da ongo, udaltzaineri izateko euskera zen bizu. Udalan badakozu. Pregunteten dut, Udalan badakozu, representante batzuk segurtasun edakoena, horretakoena responsabilidad eta kapasidade. Hori gudotesan, Aitor. Eta, nire pentsatzen hor asuntuen, udalak, bai oposizioek eta bai grupo guztiz eta usunak, baten biko zen da. Ganera Euskaldunek ari ziru, udalezitako nehiru horrek Bai, nina hona esaten da, objetibo bat ja markata egon begi kolekietela
legislaturia ez baino adino, ja. Osa, hau zueta kabaio rai. Esan bide, haula. Gauza batzuk kamiseta, segun situazio zelan dauen, gauza batzuk zueta kabaio rai esan eta hori, dana esakin bidea behieta. Hortik ezin zela, Bueno. Eta ikusten da benetan askotan, atxotan, ikustezu, zuri, autonomori edo kalindabenari edo albainelari edo besteri segidu multeten txoela eta beste batzuen ikustezune liberal berrio. Eta horrek, noperan barruen askanien desegon kortasun bet sortuten dagoela. Injustizizen parte bat ikusten zure eta zeu tragaten zure. Nik hor pentsatzen dut hau indidulea potxuet hobetu. Bueno. Guaia terpen momentue pasada, danok ikusi izan duna pelikulie, arreke gizonak itxesan dauen dana. Gogoratu bebai, bermion badauela kaso horik pasaten zandanien horre mendire, botaten zantxoiela pasadalakon, ez da itxeko gun bako zuien, kasuek badauzeta. Hemen zeuek aur zabiltzien hartien estadistike batzuk atadotaz, orokorrien berbain zuiere buruz segurtasun estadistikek jeitxin gizela 2024-etik 25-era, bai badauz nabarmen hemen batzuk izen dizenak, adibidez, hilketa eta erailketa saiakerak, meretxiko moderatxigaz, lesio larriak eta borrokak izen itxizela, askatasun sexualaren aurkako delituak, benitok esan dauenak, bebai, eta gehien bat, bebai, penetraziozko egindako eraso sexualak, beste sexu askatasunen aurkako horrek, beste batzuk jaitxin diez, eta batzuk dauz, adibidez, droga trafikoa, horrezu egin berbarik, horrek izen nintzau, eta gehien bat beste ziberdelituak be askoz gehitxu diez. Eta grintzot errepaso txiki bet ikusteko Europa mailen, ze hor badauz herrialde batzuk, ondo itzen da bienak, herbeerak, edo bakizia, Países Bajos, Alemania, Suedia, eta beha ikusten zutik galdetu, langileen artien hor sarina berbetan, langiliek dizela, eta hor Dinamarkan eta Hungarian daukoi horre top, eta Europatik kanpo, ataote estadistike bat oso politxe, langiliek itzen dago izela, ustot, ikusi zuela, ariketa fizikuek lanpostuen barruen. Aurrek gauzetxuek, zeueri plantieteko, ze azkanin geratute magaran guaia terpegaz, Ez da, bako ebe bai, seguse nazinotan, deskantxue bai, denpora bat, lo itxeko. Bai, venga, positibo inbingo gara, zer aldu egin honek gauzadenak abortxuet buelti emoteko, gehien bat, aur daudatuek, pantain. Autonomori bajatu impostuet. Hori guerra, beste. Nik neuk lehen apunteta dakona, eta jake udaltzainen hori temia eta duen, guztako lekia ez dezan, Bermeon, ez da itxe Bermeoko temarik eta bat da, segurtasunena, udaltzainen instalazioek, guztako lekia ez dakin zelan dauzen. Dakote kontata gente kartzelara guzu zuen eta guzu egunai barruen da ez kartzelaren nahi egon instalazioetan eta oso triste da ez dako instalazioeko kinbildaki dauin moduen Bermeoko udaltzainek esan zetasunek dauzela mutilek eta neskak bestu aizo bat ez da izemat armaizo dakoien humedadikaz beteta osea, ez da itz, Benito. Horrein, dauzena da udalan horrein dauz, udal ere ikintzen errantolaketik gazta. Danak. Edizio barriz egin danien, etor da restrukturazio dananak. Eta hor du egususan. Eta hauntzek izartungo diez horrek azanakaz. Honek, egon diez, talde gaitzen da, zupentsa txandak gaitzen da. Txandak gaitzen da, bai. Beralekue, orduen, instalazioak askoz bere egokizako. Aurri dut esan, aurra nuen. Eta, badako inezia baita muziak. Orain badako jen? Bai. Etxut diskutiko, bai. Bai.
Duda razonable. Eta plantillie, espana inerretu nire 25 pertsonak uta. 25 udaltzain dauz. Nik ukusi duten azken. Txanda 25, eta gero bat dausenak, 25 Bai. Eta gero bat dausenak gulekutan da... Bai, da zer... Baina instalazioek, diez, oba beharrekuek. Obatu beharrekuek. Neure ustez, bai. Obatu beharrekuek. Argazkizek eta bertan hon nahi ni, eta kusi dute... Eta udala horretan da bile. Ni gauza bat gu dokumenta. Igual totek ize da, Niri, atentzino asko dituten dozt lamerako eskulturiek. Boro bilen dauzen eskulturiek. Hainbeste adarrak, hainbeste puntak, ez da pasase inoiz? Increíble. Momentu Increíble. Super arriskutsu edik, Bai. Hombre, ez era fijezako puntidako ie. No, ez este me botu... Bai, Marta, ez dau bider dizen, osea, dau... Ez dau, bide albuen. Bai. Bueno, horrek artelanak diez. Fije. Bai. Bueno, fíjate, gogotema da, Nire asko itxuten dozte. Bai, epin izanien, hombre, nik bai ikusi dut, umiek bertatik ganetik eta hori bai, claro. Eskultur horrek ez dizi, nik ganetik ibiltzeko, hori de asuntua. Arbola besti ez egoteko, ez da? Bai, dinotxute, nikor, ez da pasazer da, ez pasatideako lezer, Bai. Bai, bueno. Niri asko itxuten dozte... Bai, horrek, atentzinoen. Umiekaz eta pasatzen den asko, umieti ez, eta hori pasako datzu bai edo Bai. Persona nagozize... Ni era ibilko orain arbola batera izeten. Ni zenai arbola askotera. Gauzak itxiten zuen jokin kontuz, ez egoteko... Bai, umieti ez. Ez euretan eskulturek. Eta ez bakarrik hori. Niri asko dituten dozte atentzinoe, igual nahi bakarrena, bai, asko. Pasako da... Nik ez da pentsa, bat alto dauzelako, bai. Altzain bizara. Bueno, ez danak. Punti behien bebai dako ie, Aurra kusi. Bai. No, zeusten bada, moten da buko kaso. Hemen ipinidezko... Danak behituten. Txibatu hemen dako. Hombre, dauz bajotxu hau batzuk, bai, holan betik eta basi dako edanak, no? Nik uste dutena basi aurri dago apurtxu beti, bale... Bai, hau eskaladori entzako total. Hori perfecto dago. Bai, da, alboku beste, urrengo kue, Bueno, batxoste mazan batxoste, ikasko zu. Bueno, gero dako zui taraskako astue be bai, que... Ez dako darrik hori. Irula gume, Imuko txago. Ni txarra autopaten dute eta ekardote plantieteko lameran ibiltzen dizen imi epaino nagozitxo hauek, patinetikaz, txirrindukaz. Bai. Ni pentsaten dut hor, ezin ze plantie... Lamerati bakarrik izan. Aizera botaten dut galderi. Kaletetik bai, Edade baten arte bakarrik imitzie txikitxuntxako bakarrik patinetak eta ez hosti utxien parkatu ibiltzen dizen moduen. Inigo, parkatu. Niri ontsetala urte bi, atrapadozten erretenen, ni erretenen asko biltzen nahi. Bai, lamera moduen erretenen, bueno. Gilpe bat demotza uste menos, bale... Claro. Nahi natxo zibri. Bai, zer, porkatilen edo... Bai. Golpie, zelakue. Eta gero beba ikusten du, zelaneke pekue bebai, eta beste batxo juten dizena hostiotxien. Eta, karo, erreten dameri batxotan oso ilune da. Eta bai. Eta gente pillo bat oten. Bueno, gau ez dinuzu, ilunez. Bai, karo, argizea zuten da, bai, altxu ikusi argizea, edo ez. Altxu ikusi, edo ez. Imagina, el desarrien. Zoez gauetan, de repente dako zuemen algo ez txaratak itxitzen, bai. Bai. Ostras. Lameran, egun argizen dauz, imiek atxaldin dago izin oporratako jeneko, eta dako zupillo bat. Geukin bidule... Ganera, azkenin jaunek, hasi elektrikukaz da da beltxuz. Bai. Socialmente, ni pentsan dut geukin bidule dano esan, bitu, asko dau, eta nik ez dentzu prohibidu ezken du. Hau, arazue... Ezin leike debekatu? Debekatu, ero... Ni pentsan dut, udaletxik ez dako legerik, ez dako almenik... Benito? Gu egon ginen hor, atargen duen legie, eta pentsat esan ginena, lehen nuk aientamentu zona guztitzik edo bizki patinetina. Pasatzen da gero bera legibe, goitzia etorri zanin asko aldatu zala.
bai imitzen zanan nondik aldan ibili, nondik ez, bai geroia hori aldatu ingelez legi ez deitzena da horrein barriztu bada, bera bukatarrak gendun legi barriztute bada, ezin txute zen. Bai benetan martxa, larze, abada ibiltzen, osea, hori eskubidi bada, ba hor alda ulertu hori behikulo, osea, zibulez. Honek imetxik itxurute bituko eta dugu triziklotxoe. Horik enduten mazun hortik. Porque hace llene mote matxu, Bai, hori gauzi da, hortik enduten mazun, eta ume bat, saltuzten mazun horrelako katxarra bateaz, karretera batera, nik ez tetxe esako bat. Bai, karretera, eskauz Bai, karretera tipe bai badabitzez. Aitor, parkatu. Eskauz berbetan imiek, edadeko nagozitxuek ibiltzen dizenak, txirrindukaz da, hostio, txien, ez adote modun lehen. Danantarikoa. Bai, hori, negoetxako, neurtuten, ez daitz, albadan, neurtuten bilekide, edade batera arte, lameran. Edade batera arte, triziklotxuek, eta gauz eskazak. Sozelan niriko zara. Ez patina, hori zan elektrikukaz da, araz da hona txabizadan. Claro. Guk egunero ikusten du, zean, arretan nien, batxakorrak ez da ibiltzen gari ez, eta jente nagusiz ibiltzen da, eta asko ikusten du, zelan da hori patineti, ez da. Akope behin txakorreka zein inoskota mas. Mentsiona txakorren gauzie. Besedez. Sueltu. Bai. A ber, hori bai, zupe txakorreko zu, bai badakot. Eta badakitze honek asuntupe bai apurtzu bete gogor. Ingoskule hori ez da. Bai. Nik pentsatzen dut, erretenen edo lameran, gizien bat urkundan leku dizelako, gero beste lamera txekotxu dauz, ez da? Hor bai nik esan dela kotxu bet. Ez legisle gogorrerantza, momentuz, sino que geuk sozialmente, kontuz gizo okimidu, ikastolatan gizo kotxu bet esan, kontuz, guk ikastola nintzen esan du nien, trafikuen hori zelan pasa, hortik, seguramente gaur egun behiko da, ez da? Paso zebratik zelan pasatzen da, karrakaz ibili edo bizikletan zelan ibili, semaforuek zelan goberna, ez da? Ertzainek etortzen ziren dira. Bai. Eta karrakaz da itxesan. Bai, itxesan duen. Eta niretzen dut, igual horrekaz txerrindukaz, bardin emiko zen dela, gure eskola guztizetan, bai etxien bai. Bueno, legia hor dako zuie, pantaien mintxutie, trafiko zuzendaritza nagusia, DGT-en arabera, hor dako zuie, ibiloailuak 6 eta 25 kilometro orduko arteko gidatzeko abidora dauka. Debekatuta dago, elektrikoak ibiltzea, espaloi, oinezkoak, gehienez 25 kilometro orduko. Gauzi zer da, guaiater saldi zendula, orduan ez dauze agarraten. Saldi elektrikoa? Eta gauzaten txirrinduek eta patinetikaz. Baita kontuko zari da, ibiltzen gari ere lameratik eta karpi imitzen dan lekuen, eta gero hori daun lekuen, kiosku daun lekuen. Han zona bidauz horretan bizetan pelotaka jolasten noten diez. Pelotakaz jolasten. Pelotakaz jolastitik eta jolastetara desberdintasune dau. Se batzuk horten diez, pelotakaz, venga, eta persona nagozizo horten diez, salditxe, bankutan. Bai, hori beti esan dain, zingo zu, debekatu dana. Dana ez debekatu, bai, por logo menos, deitxua tentzino jolastu, bai... Gau, deitxua tentzino hori. Ez da tentzio, bitu zer zango txui. Bai, ez dinot guk. Tu, puñeta vieja, sartun bidagunak errespetu, Karo, sartun bidagunak errespetu, Bari, gaur egunean, ume txiki baten ezintzazu zen ezer, cuidao. Que va. Que te metes en un follón. Bai. Bueno, eta igual kanbio etarzi itxeko. Hemen prebentzinu segurtasune behun gara berretan, eta lehen bez, hartukeran komenta dugu txertuena edo bakunen, ez da? Eta ni pentsaten dut bai, inbileki dugu lehemetik dei bat, agenti animeten honek txartu eta eusenak hartzeko. Zeitzi, preventibu dalakon, gripiena ez daitz irukoitu edo laukoitu ez badegin, eta bizibazara persona nagusizekaz edo umiekaz edo kontakizuketan ipentsatot importanti dela, jutie, apuntetie,
eta bakune horrek hartzia. Eta horrek, prebentzioarako lagunduko dozku, eta pentsatzen dut kolektibo modure pentsa behar dugule, eta ez dala gauze txarra. Bai, bitu nik barragetan labortea gotez, eta nik aurten bakunen nahi COVID eta garbi gaitzik. Barragetan labortea eta... Bueno, bai, COVID, zeitzik, amagaz, ja. Bai, niri bakarrik emon duzti gripena. Eta hartu nindiote, pasada, sabe? Ba, listo. Eta listo, está pasatzen, ¿sabes? Bueno, hori beste goze bat, bai, Ia non urtete matxu, badakizu bakunen kontra dauzen jenti, bai, da, bueno, hori beste gaia da. Itzi dagoela aureku da bina. Bakotxata libre, Marta, etxu obligeten inoke, bakuni hartzien. Gero ze pasatzen da, esan dulez, obratan eta beste leko batzutan, espazo nintzen hori, arnesado, linea de vida, lo que sea, gero zertxo pasatzen datxu. Bakoni espazo natxien, eta badatortzun gripe fuerte bat, edo badatortzun sozio fuerte bat, zer? Autonomo basara, zo ez biakera. Barriro. Bai, azkenien prebentzinu da, eta pentsatzen dut... Bai, beste prebentzinu moto bat. Bai. Ba, ondo bota eta benido bota dauen hori, hauren galderatxo belar hori, ia zuek osasun ambulatu izore edo zuzenien ze zuzie, maskarillagaz edo maskarille barik. Maskarille barik. Aspaldiko ni beste guri nego nintzen eta maskarille barik, eta neure inguruan egon zan, jente, asko maskarillagaz egon zan. Eta autobusen bai. Eta momento baten, neu sentiren nintzen apurtxu betiñot, joder, ondo nahuitzen edo nahuitzen. Bai, sartu nintzen maskarille barik. Hor dauz herrialde batzuk, non dakoien horrek hainbeste kasu da hainbeste diez, jakin dizuien, adibidez Japonen, gehizorik dauena darue maskarille pintxeta, gudot, esan horan, dibujo txukaz. Eta ez dakonak dibujo txurik da, prebentzio modure darura. Ja, beha hori, japoneko kulturie... Aputxo elarre, ez da, bueno, beste mundu bat, da. Gudot, esan ze maskarillek itxi duz alde batera, eta txertugaz egiten du, txertu zon dau, Ni pentsen dut, ja kendu dazkule maskarille, zozer notu dazkuse, ikusten da jentie, nosi behin kaletik maskarille-gaz. Desieten ongari, ez. Desieten ongari, pandemia non dabe. Ez que gure kulturie oso espresibu da. Gustaitzen dazku beste narpizia ikustie, hauei ikustie, zer dino, zelan dinon ikustie. Da horrekin maskarille bai asko tapaitzen dago. Ni galdakan hori zuten nahi, neure osasunen temitxik eta neure horbe juten nahien sonara lehen danak. Ganera obligeta erute zan dagimaz. Orain, bi guztezuz, bi, hiru, eta gure geixue, pues ez de alto riesgo, pero... Bai ikusten diez, lehen esan ikusten zan, Gudot esan komodotu txengari zela. Ez du gure ostoporikokin, edo ostorborik... Ez que gure kulturia leku da. Gauze kultura da. Eta askotan eskari konturetuten geure onurerako dala. Erabiltzie. A ber, ez daku barneratu tentirez eta ez daku horren maskarillin ere bien. Bale, okinju pandemizen eta beran urrengoko urtie eta ardizen, ja, akaba da. Eta ja, lengulez, normalidadera busan dugu bueltaratu. Guretzako normalidade bat esan da maskarille eseran ditxie. Tonsi da, beste herri batzutan, igual inespresiboa gontiez, edo igual izi jauek, edo estiz batuteko lez, ez da? Eta, claro, hor igual erraxau da hori implementati, ez da? Gure kulturin gaur nik ez dut ikusten hori posible. Bueno, azken txampara guez, ze hamen itxitxuti 15 minutuk izau, lengo tertulizekaz konparata, hamen paliki dau, eta ona ganera, Zeu zer oneri buruz amaitxuteko Benitok beran berbak edo zer dakarren bota baino harin hau? Ia, ekar dago. Pertsolari zara. Zozer bai. Ia, atutxa, bota. Lero Benitok ezeteko. Vale, lo bonito hori horra. Bueno, amalo berba hartu dut ez. Amalo berba atik azten dire. Zelan igarten da maizu izan dena. Abilarinen, zentzun bako pertsonien, abrosi du
aspertu gantza, akelegaz, moskorragaz, edanda, alemana, alamena, aspertu eta gogaitu arte itzegin, berbat. Alabatzi, neska gaztea, algaratien txarto ibiltzie bai personak eta bai gauzek. Alortik, da, ala hortik labordura, alortik. Amandrongilek, aitzen potroskilek, aitzendrongilek. Horrek Amandrongilek. Bai, amandrongilek. Alondigilek. Bai. Ni akoraten nahi, amandrongilek, aitzen potroskilek bai. Esaten uztan bromatan amak. Oso ondo. Eta ama perrien, hija, de perra. Hori da, zelan erabiltzen hori berri. Amaperrin tipikoena. Ez da dentzu ninoizun, Bai, amorroi, mespresuko erara erabiltzen da, andanan harin ibiltzea, andobue, andara gizon ederra, arizkitu, lagun egin, eta argire liluratu eta jarri edo argire ipini. Ordu horrek hazin jot... Ni beste badako bai izilduko nahi, Bota, Marta, zehamendako Euskal Txaindiakoek dingozku momentuz, bat bakarrik ez dala bermiotar iztek zen. Azkana zein esan dau? Azkana bidu. Argire bai, seguru dauna. Argire itxoko esakeri Seguru. Bakarra Orduen. Aitzendrongilek da bakarra, ez da negon, sartungu geure bermiotar. Bai, niretzin aitzen. Aitzendrongilek, aitzen potroskilek igual ez dakar. Auri igual, bai. Igual aitzen potroskilek. Potroski ez da. Aitzen potroski ez da. Aitzen potroskilek. Da zurie, Marta? Ez. Bota. Ez. Bueno, eta gero horrekaz, amalau berbakaz. Izu, zeure esaldize. Honek urten doz. Esaldia. Zure mutilagun, abilarin horrek, abrosi dutenako. Akelegaz datorren bakotzean, zelako alamena emoten dozba. Buruebe, algaratien ipintzen dozt. Beran amakitzen deusen, amandrongile gozu egora, aitzen potroskile bera, amorroi honek buruzko kankamupe atrapata da kostez. Eta alortik badinoetzat, amaperrin alabien nahiela esaten deuz, eta berba gogorra ere bai. Eta gero ez dau erarik beragaz arizkituteko. Alabatzi, hartu eizu zure hando ederra. Koskile batzuk itxasuz, argire ipini eta andanan eruizu kansako karru tartera eta ia alkarriri zirriak egiten kontsolaten basarie eta bakien amaitzuten badugu egune. Bueno, dardakadan dauz, Euskal Poeta guztidek, hauntxe momentun dauz, dardakadan bota dauenagaz Benito. Bueno, ez daku era hobi haurik hau, bai, atutza esan. Bai, egudote zen gauzetxu bet, azaruen bederatzi zen bernion, domekaz, ongo dela San Martín Lasoki urtero, ez da? Eta, bueno, herri guztize dago gonbidetute, preparata bertara egunerako, zelan gure baserrizeko produktuek, gure kantzerrizeko produktuek, eta, neume bai egon nahian, zelan egon gori zen, goizi guztizen ego ordizirratien, eta dana dautzi zauzi gonbidatute, eta betikulez, beti esaten dut, San Martinik Bizkaiko azokarek eta garrantzitsuena da barnioko, potentiena dana, eta hori lortu dugu, urtero gauzeko gertu ditzen, ez da? Udaletxen laguntzez bai, organizadorek eta zelan nintzen da bien, eta bai mintze fuertetute edo balorien imintze, gure herriko komertzizuek zelan funtzionaten dagoen, ez da? Eta beteko dut esan, gure herriko komertzizue, ofizinek eta dendak eta tailerrak eta darra zertxut izan, defendidun biduzela, eta hor azokan, dako zoela oportunidea bat, apurtxuen defenditeko, eta ongetorrizek esako zegila. Eta ganera, segurtasun aldetik, atutxa ongo da.
Beran, kaizarraiz. Gorputxe bako, segurtasun. Txapela erungo daueta. Bai. Hala ba, eskerrik asko Laureri. Egun honakin, eta mila esker, ondo ibili. Bueno, bardin den hori. Itxuki irratiak ez dako mugarik eta zu geratuko zara ametik. Noiz eta